gaur kamera aurrean, Pandira Dual, eta Ane Tolero dauzkagu gurekin, eta 12 minutuetan zehar, Kera izeneko emakume ejitoen elkartea hitz egingo dugu, eta elkarrizketarekin hasteko, gusturatuko litzaiguke jakitean nola sortzen den Kera elkarte hau. Bueno, kaixo. Kera sortzen da, Kera orain dela, 2014 sortu zen hemen Irunen, beste izen batekin, bale? Lehen Sindromi Gipuzkoak deitzen ginen, baino, aldaketa batzuk sortu dira orain dela urte pare bat. Eta, hor nahi genuen indartu gure identitate euskalduna. Ez, azkenean Kera, izen hori da erromintzela, dela fusio bat erromanesa eta euskararekin. Eta etxea esan nahi du, Kera, bale? Eta hori da pixka bat Kera. Emakume ijituen etxea, refugioa, ongi pasatzea, ere bai batzuetan negar egitea, laguntza eskatzea, eta Gipuzkoaren zehar emakume ijituekin egiten dugu lan, barkatu, eta pixka bat gure fuertea da gazteriak. Hori da, emakume elkarte bat zarete, beraz, zuen elkartean, imaginatzen dut logikoa denez, emakumeek pixo handi izango dutela, ez da? Hori da. Bai, azkenean haiek dira hemengo motorra, guk haientzako egiten dugu lan, eta ez dugunean beraiekin zuzena lan egiten, ere beraientzako lan egiten dugu. Azkenean, aukerak lortzea haientzako, beraien bizimodu ere, bisibilitatzea, ez? Gainontzeko gizarteari. Eta apurtzea haiekiko dauden aurre iritziak eta rolak eta guzti hau, guzteko emakume ijituak direla asko eta oso ezberdinak haien artean ere. Eta pontaiaz zeintzuk dira momentu honetan Kera elkartean bultzatzen ari zareten jarduerak edo martxan ditutuen ekintza horiek? Bale, kasu honetan bi zutabe dauzkagu. Zutabe bat da emakume ijituen taldeak, eta beraiekin herrian eta hemen zerean lan egin, eta beste bat da bizibilizazioa ematea emakume ijituari, eta diskriminazio transversal guzti horiek ere bai gizartea ezagutzea. Ez? Eta labor horietan lehenengo zutabea emakumearen, zuk bari bete bezez? Bai, emakume taldeekin batez ere ditugu hiru modutan sailkatzen ditugu, ez? Mozak alde batez direla gazte-gaztetxoak, adolescenteak dianak. Gero gazteak batzuk eskondutak, beste batzuk ez, baina ja adin gehiago daukate, eta gero daude eskondutak eta ize bat deitzen ditugunak, no? Lastiaz, ijitu herrian direla oso garrantzitsuak. Eta tia ja ematen diaiei nolabaiteko errespetua, dakate paperi garrantzitsu bat herrian bertan. Orduan, hiru hauekin lan egiten dugu, batzutan bai elkartzen dira adinak, baina normalean bereizten ditugu, izan ere, ejitu herrian, bakoitzak bere espazioa dauka, eta bakoitzak bere prozesua landu ahal izateko uste dugu, adinaren arabera zelkatzea, askoz onunagarriagoa dela. Eta beraiekin egiten dugu prozesu akademikoak bultzatu, gero estetik ere kirola sustatu, beraiek nahi dutena saiatu lortzen, ez? Eta gian baldin bat haiek buruan guk ideiak eman, ez? Nahi duzute olakoa egin, eta jazkenan beraiek engantzatzen dutenan, beraiek dira eskatzen dutena, ikusi dugu hau, egin dugu, jan dugu tenis egitera, eta olakoak. Bai, eta ere bai egiten dugu inkapi asko jakiteko zergatik beraien dinamika da gizartearen desberdina, ez? Eta beraiek ez dakite historikoki oso matxakatutak egon garela. Eta orduan, esplikatzerakoan beraiek konsienteak dira triple diskriminazio hori, emakumea, ijitua, zure egoera ekonomikoa, azkenean jaltetzen dizuet. Eta esplikazio hori ematerakoan, beraiek ikusten dute beste gauz batzu. Bai, eta behaien diratzen ondikan eraikitzen den, ez? Azkenean
beti zutugu, no? Efekto Pigmalion, kontatzen zutezu nolako izan behar zaren, eta batzutan gizarteak hortara eramaten zaitu, ez? Orduan esiatzen gara haien identitatea, haien gitanidad, ez? Babesten eta bultzatzen, eta ikastea ere dela ijituena, lan egitea ere dela ijituena, ez? Haiek eta gizarteak ere hori ulertzeko eta sinisteko betetan. Eta beste zutabea, izango zen, gure txarlak. Ez, gure txarlak, gure tailerrak, ari gara municipioetan, Gipuzkoako municipioetan, ziklo de txarlas, titula dauka Resistencia Romani, eta hor, hiru edo gehiago tema edo gaiak lantzen ditugu. Bat da historioa, zeren eske jakiteko zergatik den ijituen dinamika horrela, jakin behar dugun digdatuzte eta zer gertatu da beraiekin lehen, ez? Orduan hori da lehenengo gaia, bigarren gaia da emakume ijitua, eta besta izango zen los medios de comunicación del antigitanismo, ez? Eta hori azkenean, como nos rodea los medios de comunicación, horregaitik azkenean oso garrantzitsua da ikuspegi horretan landu, eta parte hori zutabe hori da gizartean ezagutzea. Eta zaldutakoaren arabera, ikusten dugu, aurte osoan lan egiten duzutela, baina egutegian baduzue data seinalatu bat, ez? Apirilaren 8 hori, eta eguzu, ze ostatzen duzu egun horretak. Elkarte ijitua, aktivismo ijituan, lehenengo data izan zen, 1971 urtean, apirilak 8an, lehenengo kongresua, ijituen kongresua ospatu zen Londresen, bale? Eta hor, Europako herri guztietatik errepresentante ijitu bat etorri zen Londresera, espazio horretara esateko, zergatik gure kontra dago sistema eta jende guztia, ez? Eta hor, finkatu genuen gure bandera, gure himnoa eta gure hizkuntza, bale? Eta hitz bat oso garrantzitsua dela ron. Hori da pertsona libre, bale? Eta orduan gauz, eta himnoa, ez dakit izan dudala edo ez, baina bai, himnoa ere bai. Eta kongresu horri pasatu zenean, finkatu genuen gure eguna. Zeren ez bakarrik bizi gara Euskal Herrian ijitua, baizik eta mundu guztien daude ijituak, eta horregaitik da gure nazioarteko eguna, errebindikazio bat, ere bai da lorpenak eta ikustarazteko, gizarteari eta guri ere ez, hainbeste resistentzia mostratu dugu gure bizitzan, hemen gaude, con intentos de exterminio por medio, eta hori bizibilizatu nahi dugu. Primera, eta konta edaztu, eroe aipatu didazue, erreferente sare hori sortzen ari zaretela, zef kontatu ez? Erreferente sare hau Gipuzkoa mailan da, eta hiru elkarte daude sartuta, direla Kamelamos Handikerat Errenterian daudela, Kaledorka Igiko Irunen, eta Kera ere bai Irunen. Ez? Eta azkenean, urteak eta urteak pasata, erreferenteak sortzen dira, ez? Orain dela 10 urte, agian ez zeuden, edo bi bat zeuden. Baina orain gehiago daude. Eta zer behar dute eskolako umeak, ijituak? Erreferenteak. Ikusteko ijitua izatea ez da bakarrik hemen dago muga ijitua izateko. Ez? Baizik eta alzara hemendik pasat eta ijitua. Zara berdin, ez? Ikasketa gaiketaz hitz egiten, ez? Eta orduan horregaitik nahi dugu txarlak egin eskoletan, eta ez bakarrik izan pertsona bat egiten dutena, baizik eta hainbat gazte, eta ez dakit, sare hori apoio bat izatea. Eta hemen Gipuzkoa mailan, hobekuntzak eta gure lorpenak ere bai, ezagutarazteko beste ijituei, eta familiekin ere bai lan egiteko. Guretzako referenteak dira beharrezkoak. Azkenean, zu bakarrik amestu dezakezu, beste batean ikuste baldin baduzu aukera hori, ez? Azkenean, gainontzeko gizartea ditugu milaka referente, ez? Nahi bat baduzu izan astronauta, badakazu zure antzeko bat astronauta izan dena.
baina ijituetan baskotan gertatzen da, ez dakatela beraien inguruan nola baiteko referentea, ez? Eta nahi dugu, erreferente hori oso anitza izatea. Adibidez Palmi izan da oso referentea Irunen, baina noski da Palmi, bat bezala, ez? Eta nahi dugu hori, zabaltzea eta ez izatea figura bat bakarrik. Eta gu referenten inguruan, urte osoan zehar lan egiten dugu, sare honekin, eta beste modutan ere saiatzen gara hori indartzen. Hori da. Eta elkartzetarekin amaitzeko neskak, ez zuekin harremanetan jarri nahi dutenek, edo zurekin kontaktuan jarri nahi dutenek, nola egin dezaket? Begira, oraintze bertan daukagu Googleen gure pagina weba, vale? Kera elkartea jartzen baldin baduzu Googleen, hor daukazu telefonoa, gure direkzioa, eta pagina weba, eta hor daukazu Informazio guztia. Gure zenbakia, gure sare sozialak, Kera elkartea, Facebooken, Instagramen, eta gure Gmaila ere bai, hortik dago. Esan dago guztiarekin geldituko gara neskak, beraz, mila esker. Mila esker.